Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan, Esteilas sindikatuko Raul Lopezekin eta Aldezarra ekimeneko Isa Iribarrenekin egonen gara. Orain, has gaitezen betiko edukiekin. Ikusitzagun gaurko komunikabidetako azalak. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularrak Nafarroan egunero minbiziaren ondorioz 4 pertsona hiltzen direla nabarmentzen du. Argazkian, San Blas egunak pandemia gozoagotzen duela adierazten du. Gaia aldatuz, Bartzenasek Peperen legezkanpoko finantziazioa berretsi eta Rajoiri B kutxako paperak suntsitzea leporatu diola azpimarratzen du gaurko Notiziasek. Bestalde, Europako funtsak 2 bulegok kudeatuko dituztela aipatzen du. Baita, gaixoarekin aurrez aurre lan egiten ez duten pertsonalaren txertaketa ere. Horretaz gain, Zaragozako etorbideko merkataritza gune berriko lanak gelditu egin direla jasotzen du. Eta berdina saria landa inguruneko familien eta emakumen elkartearentzat izan dela jakinarazten du. Bukatzeko, Nafarroako Unibertsitateko Museoan Luis Gordilloren erakusketa bat izango dela irakur dezakegu azal honetan. Diario de Navarrara pasako gara. Titularrak dioenez, osasun publikoak COVID-aren adarrik kutsakonena Nafarroan ugaritzen ari dela ohartarazi du. Argazkian, San Blasak ageri dira pandemia garaian. Horretaz gain, Luis Bartzenasek Rajoiri Peperen B kontabilitatea suntsitzea leporatu diola azpimarratzen du azalak. Bestalde, Magdalenako auzokideak arratoiak ugaritzeaz kexu direla aipatzen du. Gai aldatuz, COVID-aren ondorioz, Lizarrako ospitalean 26 operazio bertan behera geratu direla aipatzen du. Eta azkenik, Martin Montañez Mendi Federazioko lehendakariari eskaintzen dio tartetxo bat. Gararekin jarraituko dugu. Titularra, osasun langilei txertoa jartzeko hitzorduen etendura berresten dutela da. Argazkian, Delburgorentzako soldata osagarridun gutun azalak nabarmentzen ditu. Bestalde, Barbado eta Zelaiaren defentsek Auzitegi Nazionalean errekurtsoa aurkeztu dutela jasotzen du Garak azalean. Eta ez dela Gipuzkoaren itxurazko koherentzia falta baloratu ere aipatzen du. Horretaz gain, Urkulluk Gomezi barkamena eskatu diola ere jakinarazten du, Zorigaiztoko kolpeagatik. Azkenik, Mario Dragik Italian gobernua eratzeko enkargua onartu duela ere nabarmentzen du azal honek. Berria ikustera pasako gara. Albiste nagusia azaroak geroztik, azken astea COVID-agatik hildako gehien utzi dituena izan dela da, osotara 137. Argazkian, zubipea ere debekatuta dela aipatzen du, Euskalduna zubiaren azpian zeuden pertsonak desalojatu baitituzte. Gai aldatuz, Sergio Mattarella Italiako presidenteak Mario Draghi gobernua eratzeko eskatu diola jakinarazten du berriak azalean. Gainera, Urkulluk ertzaintzak zauritu zuen Komisiones Obrerako kideari barkamena eskatu diola ere aipatzen du. Bestalde, martxoaren 15-tik 18 Donostian deferia jaialdia egingo dutela jakinarazten du. Horretaz gain, Zaldibarri buruz ere mintzo da gaurko azala, eta amaitzeko Bateragune auziko defentsak helegitea aurkeztu duela nabarmentzen du. Euskal Herria irratia ikusten bukatuko dugu. Albiste nagusia Mikel Irujok Nafarroako gobernuko ekonomia eta enpresa garapeneko kontseilari kargua hartu duela da. Horretaz gain, azken orduetan, COVID-19 kasu berrien beranzko joera eten egin dela jakinarazten du. Eta azkenik, bertsozalen elkarteak Iruñean bertso eguna eginen duela aipatzen du. Udalerrietako albisteak ikusiko ditugu. Uharten otsaileko programazioa prestatu dute. Otsailaren 12an adibidez, 12 eta 30 urte bitarteko gazteak ugazten elkartuko dira itaroara boloetan jolastera joateko. Parte hartu nahi duenak, otsailaren 6 arte eman dezake izena eta jarduerak 3 euroko prezioa izanen du. Bestalde, Uharteko inauterien inguruko erakusketa dago ikusgai otsailaren 26 arte kulturetxean, eta gaur, arratsaldeko 6etan euskaraz eta 7etan gaztelaniaz, Tipulon Uharteko inauteria proiektatuko da. Hau da, Uharteko inauteriei buruzko 16 minutuko dokumentala. Sarrera doakoa izango da, baina lehenagotik erreserbatu beharko da. Horretaz gain, bihar aurrentzako Kiki, Koko eta Moko paiazoen emanaldia egongo da kulturetxean 3 euroko sarreraren truk, 4 erdietan euskaraz eta 6 erdietan gaztelaniaz.
Gainera, otsailaren 27ko 12 eta 30 urte bitartekoentzat ateraldia antolatu dute Larra Belaguara ipar eskia egiteko. Eta izen ematea zabalik da otsailaren 7 arte. Irteeraren inguruko informazio guztia, ordutegiak eta prezioak webgunean kontsulta daitezke. Eta uharteko jarduerekin bukatzeko, bihar inauterietako dantza tailerra egingo da 5:30 aurrera Ugazteko kanpoaldean, eta sorginen dantza ikasteko tailerra ordu eta toki berean, baina egun bat beranduago, hau da, larunbatean. Eta Iruñean, otsail, martxo eta apirilerako emakumeen etxeko jarduera programak 30 bat jarduera jasotzen ditu. Ikastaroak, mahai inguruak, lantegiak, hitzaldiak eta erakusketak besteak beste. Proposamenak egungo osasun egoera aintzat hartu du eta online formatua eta aurrez aurrekoa uztartzen ditu. Azken honetako jarduerak Agoitz kaleko eraikinean eginen dira. Espazio segurua baita, indarrean diren osasun neurrietara egokitua eta edukiera mugatuarekin areto eta jarduera guztietan. Dagoeneko izena eman daiteke herritarrendako arreta zerbitzuaren 010 telefonora deituta. Emakumeen etxeko ikastaro eta lantegien eskaintzak 9 aukera eskaintzen ditu datozen hilabeteetarako. Besteak beste, osasuna, feminismoak eta indarkeriaren prebentzioa jorratzeko. Asteazkenetan, arratsaldez eta telematikoki harremanetan eman daitezkeen praktika libreagoak sakonki aztertuko dira, abiapuntu hartuta maitasunez pentsa daitekeen ala ez. Astearteetan arratsaldez 15 egunetik behin eta elebitan osasun mentalaren eta generoaren arteko harremanak izanen dira hizpide. Hauek ere online formatuan. Bestalde, Emagin elkarteak autodefentsa feministaren gaia eramanen du emakumeen etxera eta prestakuntza telematikoki emanen du bai euskaraz bai gaztelaniaz. Hurrengo hilabetetarako eskaintza osatzeko, emakumeentzako txikung saioak izanen dira astelenetan, arratsaldez eta formatu digitalean. Eta meditazioa baita ere astelenetan arratsaldez, baina oraingo honetan aurrez aurre. Halaber, 3 lantegi proposatu dira. Bat euskaraz, feminismotik privilegio zuria aztertzen izenburupean. Beste bat, historiako emakume protagonista ahaztuei buruzkoa online. Eta hirugarrena, las emociones de verdad tienen curvas izenekoa. Hoi bezala, hurrengo hilabeteetan emakumeen etxean gaurkotasuneko hainbat gai egonen dira eztabaidagai eta aztergai, zenbait formaturen bidez. Otsailaren 26ean ostiralarekin mahai inguru batean honako egoera honi helduko zaio online. Jada bikote ez zaretenean, baina familia izaten jarraitzen duzuenean. Formatu berean apirilaren 26ean ikusgaitasun lesbikoaren egunean emakumeak eta bizipenak armairutik ateratzea izeneko mahai ingurua eginen da. Horrez gain, aurrez aurreko 4 topagune eginen dira berdintasunari, emakume guraso bakarrei edo migrazioek gai hauetan duten eraginari buruz. Testigantzak eta adituen hitzak ere entzun ahal izanen dira emakumeen etxean. Hainbat profili zuzendutako 9 hitzaldiren bidez. Familiako elkarguneen errealitatea edo desgaitasuna dutenek feminismoa nola bizi duten jorratuko dira. Baina feminismoan murgiltzeko tartea ere egonen da zientziaren ikuspegitik, geopolitikatik, simbolismotik zein maitasunetik. Datozen hilabetetarako emakumeen etxeko jardueren eskaintza osatzeko irakurketa klubak eta erakusketak ere izanen dira. Lehen kasuan 2 aukera eskaintzen dira formatu telematikoan. Eta gai aldatuz, Iruñeko udalaren gizarte enplegu babestuan gaur egun 74 pertsonek parte hartzen dute, eta 2021ean plaza kopurua 80ra handituko da. Udaleko ekimen horren xedea da gizarteratzeko eta lanera bideratzeko ibilbideraren barruan sartutako lan kontratu bat eskaintzea gizartean bazterturik daudenei edo errenta bermatua jasotzen ari direnei. Parte hartzaileen kopurua handitzeak gaur egun dauden 10 lantaldei beste bat gehitzea ahalbidetuko du. Jarduera lantaldea izanen da, Nafarroako elikagai bankuarekin elkarlanean arduratuko da janaria banatzeko puntu bat martxan jartzeaz larrialdi egoeretarako, horrela pandemiaren ondorioak direla eta familia askok jasaten ari diren egoera zailari erantzuteko. Iruñeko udaleko gizarte enplegurako programa Nafarroako gobernuak eta Europako gizarte funtsak kofinantzatutako udal baliabidea da.
Herritarren zerbitzura dagoen ekimena da eta zeregin bikoitza dauka. Alde batetik, gizarteratzeko eta lanera bideratzeko ibilbidearen barruan lan kontratu bat eskaintzea gizarte bazterketa egoeran dauden pertsonei. Programa horren beste helburuetako bat da, hiriarentzako eta herritarrentzako onak diren interes sozialeko zerbitzuak eta lanak egitea. Gaur egun, programa hori 9 lantaldek edo lan motek osatzen dute. Obrak eta etxe bizitzak zaharberritzea, soldadura, pintura, garbiketa, jantzigintza, tapizgintza, koadernaketa, jantoki soziala, ibaiak eta lorategiak eta zerbitzu anitzak atezaintzan. Jarrai dezagun gaurko eta biharko eguraldian iragarpenak ikusten. Gaur, hodei geruzak loditzen jarraituko du. Ia egun osoan zerua estalita egongo da eta une batzuetan euri txikia egingo du, batez ere arratsaldean eta gauean. Hegoaldeko haizea ibiliko da. Arratsaldean indarra galduko du eta aldakor geratuko da. Temperatura maksimoak jaitsi egingo dira eta nekez gaindituko dituzte 15-16 graduak. Ostiralean, bihar zerua nahikoa lainotuta egongo da eta baliteke euri pixka bat egitea. Nafarroan ia ez du euririk egingo goizaldean eta goizean goiz. Eta arratsaldean ostarte batzuk ireki daitezke. Temperaturak beste koska bat egingo du behera eta orokorrean 14 graduren azpitik egongo da. Haizea aldakor eta ahul ibiliko da egun hasieran eta egunaren bigarren partean ipar ekialdekoan nagusituko da. Gaurko eguneko efemeriden txanda da orain. 1927ko otsailaren 4ean lehenengo film soinuduna The Jazz Singer sortu zuten. Gainera, otsailaren 4ean ere, baina 4 urte beranduago, 1931an, Maria Estela Martínez de Perón, Argentinar presidentea jaio zen. Horretaz gain, 1958an, Marisol Pepa Flores abeslari eta artista jaio zen. Eta bukatzeko, gaurkoa bezalako egun batez, baina 1985an, Patricia Highsmith estatubatuar nobelagilea hil zen. Atera genuen hori, ze beti arazoak izan ditugu, azken urteotan, funtzionarizatuen jubilazioarekin. Funtzionarizatu horiek dira garai batean, hor azaltzen, prentsagarrian azaltzen dugu ez, garai batean, Nafarroako Diputazioko irakasleak zirenak, edo bestela Iruñeko udal ikastoletako langileak zirenak. Gero horiek denak pasatu ziren Nafarroako gobernuko irakasleak izatera, bai? Irakasle gehienak etorri ziren ministeriotik, bai? Baina batzuk etorri ziren diputaziotik eta geroago beste batzuk Iruñeko udal ikastoletatik. Eta horiekin hain zuzen ere egon da arazoa. Baina gero, baita ere, jendeak eskoletan ikusten du irakasleak 60 urterekin jubilatzen direla, ez? Baina ez dira konturatzen batez ere gazteak 2011tik aurrera oposizioa gainditu duten horiek 67 urterekin edo auskalo, ez? Edo jubilazioa atzeratzen bali bada, auskalo, ez? Hori langile, zoritxarrez hori da langile guztienen patua, ez? Baina, guk batez ere egoera hori azalarazi nahi dugu eta jendea kontzientzia izan dezan eta denon artean borroka dezagun gutxienez adin tarte horietan estatuan ez baldin bada erabakitzen hori moldatzea, gutxienez Nafarroako gobernuak ordutegi murrizketak hartzeko, Baina berez bai jarrita daudela, ez? Bai eta ez. Baitugu batzuk, hurrengo ikasturtean izan dira 56 urtetik aurrera, 56 urtekin 2 ordu, 57 urtekin 3 ordu eta 58tik aurrera 6 ordu, baina gure itunean dago 60tik aurrera izan behar dela eren bat. Jardunaldi osoaren eren bat, bai irakaskuntza zuzenarena eta bai ordu osagarriena, eta hori ez da betetzen. Kasu batean hori?
Hori ez da, ez Ez, da, kasu... Bale. ez. Hori esan ziguten, gainera hori onartu zutela, hain zuzen ere, funtzionarizatuen jubilazioa zalantzan zegoelako. Eta orduan, azken urteotan hori posible izan da 60 urtekin, eta horregatik ez dutela aplikatu, baina berez itunean jarria dago, eta guk ulertzen dugun bezala, gainera guk bultzatu genuen hori itunean egotea, hori zen langile guztientzat. Ze oroitu behar dugu langile ez du ematen, baina 60 urte dituztenen artean edo gehiago, badira interinoak direnak, hau da funtzionarioak ez direnak, eta horiek ez dute inongo eskubiderik 60 urterekin jubilatzeko. Gainera, beste gauza bat gertatzen da, eta da oso lanbide feminizatua dela, irakaskuntza, eta orduan, jakin badakigu, maiz murrizketak, ordutegi murrizketa voluntarioak eskatzen direla, ez? Hain zuzen ere, seme-alabak edo beste edo familiakoren bat dependientea dena zaintzeko, eta horiek normalean emakumezkoek hartzen dituztela. Orduan, horrekin zer gertatzen da, jubilazio oinarria jaisten dela, eta gero jubilatzeko garaian, arazoak ez. Denbora luzeagoan segitu behar da, edo gutxiago kobratu, edo estilo horretako arazoak agertzen dira. Eta horregatik ez, pixkate, ohar horretan agertzen diren kasuak justo 3 emakumezkoenak dira. Bai, gizonezkoak ere badira kasu horretan, baina gutxiago. Adibidez, gizonezkoak izan daitezke, adibidez, lehen esan duguna funtzionarizatuak direnak, hau da, lehengo diputaziotik edo udal ikastoletatik datozenak, edo bestenaz interinoak direnak, egon badaude. Baina, esan dugun bezala, lanbide hau oso feminizatua dago, irakaskuntza osoa, ez? Are gehiago aurrezkuntza eta lehen hezkuntza balin bada, gutxiago bigarren hezkuntzan eta are gutxiago lanbide heziketan, baina bai, ez oro har sektore feminizatua da. Hemen esan duzu ez, 2018an itun bat egin zera, baina ez dela betetzen, ala hori ze... 2018ko ituna sinatu genuen 6 sindikatuok, horiek gara LAB, Steilas, Comisiones, AFAPNA, ANPE eta UGTek, 6 sindikatuok sinatu genuen ituna, baina gero etzen bete. Oraindik ere gauza pilo bat bete gabe daude. Eta gainera, lehengo abuztuan, 2020ko abuztuan, Nafarroko Parlamentuan onartu zen, aprobetxatu zen beste lege bat COVID-aren inguruko neurriak onartzeko eta hain zuzen ere eskatzeko legez itun hori betetzeko. Eta horren alde bozkatu zuten azkenean Navarra Somak, Gero Abaik eta EH Bilduk. PSN asko haserretu zen horrekin, eta hasi dira gauza batzuk egiten, baina adibidez, hurrengo ikasturterako 56 urtekoek izan behar dute ja ordutegi murrizketa, eta ematen du izanen dutela, baina 55koek ere bai. Eta horiengatik esan ziguten, aurrekontuarekin arazo handiak zeudela eta ikusiko zutela. Orduan momentuz ez dakigu zer gertatuko den. Guk alde horretatik eskatzen duguna da, ikusita jubilazio adina luzatuko dela, bai? Alde batetik, funtzionarizatu horiei, gainera gero eta gutxiago dira, ziurtatzea 60 urtekin jubilatzea, bai? Ze aurten ibili gara, ze Hezkuntza Departamentuan bertan esan ziguten, ja 2018ko aurrekontuak, horiek pasatu ziren, 2019an eta 2020an luzatu ziren, eta hori dela eta jubilatzeko aukera izan zuten, baina, karo, 2021koak onartuta, ja klausula hori etzen agertzen aurrekontu berrietan. Orduan, horregatik, ja jubilazio mota hori 60 urterekin jubilatzeko aukera hori galdua zuten. Baina azken unean, bapatean, ailegatu zen posibilitate hori. Hau da, posibilitate hori, edo aukera hori luzatu da 2021an. Eta gure ustez, naiz eta eskatu ditugun ez dizkiguten momentu zeman, argudio juridiko sendorik ez dago horretarako, baina estatuak erabaki politiko bat hartu du horrekin, eta da gure ustez, hori gobernutik ez digute
Ez ziurtatu, baina agian estatuko gobernuak aldaketak eginen ditu kasu horretan dauden irakasle guztiak jubilatzeko. Pentsatu behar dugun arazo hori ez dagoela bakarrik Nafarroan, EAEn, Araban, Gipuzkoan eta Bizkaian, arazo hori are potoloagoa da, eta badira beste Estatu Espainiarreko beste lurralde batzuetan egoera horretan daudenak, ez? Eta bestetik ere pentsatzen dugu erabaki hori izan daitekela, ze 2018ko aldaketa hori etorri zen, hain zuzen ere UPNek xedapen gehigarri hori sartu zituelako aurrekontu horietan. Eta karo, orain hori desagertuko balitz, Navarra sumak edo erabiltzezakeen hori oraingo gobernuaren aurka. Ez dakigu hori denak hipotesiak dira, informazio zehatza eta garbia eskatu dugu hau dena argitzeko, baina momentuz ez dugu holakorik izan. Orduan, esperoan zaudete. Eta hitz egin duzu moduarengatik, ez, funtzionalizatutako irakasle hauek, zer daude ja orain tarte horretan jubilatzeko epe horretan? Bai, adibidez aurten aurten 60 urte betetzen dituzten horiek, aukera hori izanen dute, egin behar dutena da jubilatzeko eskaria aurkeztu, hori behar da, hori langile guztiek, administrazioan esan nahi dut, gutxienez 3 hilabete lehenago aurkeztu behar dute, eta hori egiten zaiena da, beren azken lan egunean klase pasiboetara pasatzea. Hori da, estatu mailan langile gehienak daude gizarte segurantzako araubide orokorrean, bai, hori da, edozein enpresetan kontratu laborala baldin baduzu araubide horretan zaude, baina estatuko funtzionarioak direnak edo 2011 arte oposizioa gainditu zuten noiek daude klase pasiboetan, bai? Oso izen arraroa da, baina hor daude ministerioetako langileak eta. Orduan, irakaskuntza publikoko langileak, funtzionarioak direnak daude araubide horretan. Orduan, horrekin lortzen dena da, horiek azken egunean pasatzea araubide zar eta bakarrik estatuko funtzionarioentzat den horretara, eta horrela lortzen dute 60 urterekin jubilatzea, eta 35 urte gutxienez kotizatuta baldin badituzte, nolabait ordainsari osoarekin jubilatzen dira. Eta etorkizuneko irakasleen edo, orain irakasle gazteak direnen etorkizuna nolakoa izango da? Ja esan dugu, 2011tik aurrera, ja indiren oposizioetan sartu diren berriek, ja ez dut momentuz gauzak errotik ez baldin badira aldatzen, printzipioz 67 urterekin jubilatu beharko dute, baina gero horra hitzen dugu etengabe ez, Europar Batasunetik, Elgatik, OCDetik eta beste nazioarteko erakunde batzuetatik Estatu Espainiarrak bere legedia aldatu behar duela eta komenigarria litzatekeela jubilatzeko adin hori luzatzea. Gu guztiz kontra gaude, guk uste dugu irakasle guztiek 60 urterekin jubilatzeko aukera izan beharko luketela, langile guztiek entzat eskatzen dugu hori, baina pensatu behar dugu horiek printzipioz araudiaren arabera ez dutela aukera hori izanen. Orduan hemen 2 maila daude. Alde batetik, jubilatzeko adina hori da estatuko gobernuaren eskuduntza. Nafarroako gobernuak ezin du erabaki beharko luke, baina ezin du erabaki horren inguruan. Guk gutxienez Nafarroako gobernuari eskatzen dioguna da, 60 urtetik aurrera jendea ezin baldin bada jubilatu, nolabait ordutegi murrizketa progresiboak jartzea. Adibidez, ja itunean dugu 60 urtetik aurrera eiren bateko ordutegi murrizketa egon behar dela, eta gainera itunean bertan esaten du hori urtez urte handituko dela. Gero, badakigu irakaskuntza pribatuan, itunpekoan,
hori ere, jaitsi da asuntoa eta lehen zen 61 urtekin eta berehala hasiko dira 62 urtekin. 62 urterekin, badute txanda kontratua, errelebo kontratua. Eta orduan horren arabera bada errelebista eta errelebista horrek kontratua 100% balin badu, jubilatzera doan horrek bakarrik egiten du jardunaldiaren 125%. Bai? Bai. Eta hori da publikoan ez dagoena, klaro, publikoan orain arte jubilatzen diren gehienak jubilatzen dira 60 urterekin, eta orduan pribatukoekin konparatuta abantaila da. Baina hemendik urte batzuetara hori ez bali bada moldatzen, zer gertatuko da? Publikan edo irakaskuntza publikoan aritzen diren horiek geroago jubilatuko beharko direla eta gainera ordutekin murrizketa gutxiagorekin. Guk gutxienez eskatzen duguna da bi bide horiek parekatzea. Kontuan hartuta gainera hezkuntza departamentuak ordaintzen dituela, ez? Eta uste duzu... Soldata eta besten soldata, ez? Eta uste duzu irakasleak konstiente direla honeta, zala bakarrik jubilatzeko momentura iristen direnean hasten direla gauza hauetan pentsatzen? Claro, zuk 20 urte edo 30 urte edo balin badituzu, jubilazioa ikusten duzu, beste arazo hor dago, zure bizitza, etxe bizitza, nola moldatu, lanaren prekarizazioa, oposizioak, eta badira gauza gutz, ez? Eta, karo, igual jubilazioa ikusten duzu, lankideen ikuspuntutik ikusten duzu, festa bat egiten dela, orain festa eta aparirik eta holakorik ez, COVID-arekin. Baina, orain arte ikusi duguna da, bai irakasle gelan, edo gero bazkaria, edo afaria, eta opariak, eta lankideak jubilatzen diela 60 urterekin. Baina, karo, zuk ikusten, eta nola bai pentsatzen duzu. Niri ere, horrela gertatuko zaitez, baina ez da inondik inora hori. Eta horregatik, alde batetik kontzientzia, alde batetik arazo horrekin jabetzea, eta bestetik borrokatzea, zuzen ere, lehenik eta behin, 60 urterekin jubilatzeko, denontzat. Guk eskatzen dugu bai, eremu publikoan, bai pribatuan aritzen diren guztientzat, ez? Besteak beste, eta irakaskuntzan hori oso importantea da, ikusten ari garelako, eta hori gero eta nabariagoa izanen da, nola jaitsiko den matrikulazioa. Hau da, alde batetik, jubilazio adina luzatzen balin baduzu, eta bestetik matrikulak jaisten balin badira, lanpostu gutxiago egonen dira. Orduan, karo, irakasle berrientzat ere, ez da gauza ona izanen. Ematen du hori bakarrik dela jubilatzeko asuntoa dela irakasle zaharren afera, ez? Baina gazteena ere bada. Eta dena den, beste sektoretan, ez, agian jendea beranduago jubilatzen da, eta ez duzue agian askotan entzungo, eskatzen ari zaretena, ezakit gehiegi dela, privilegioak dituzuela eta alakoak. Privilegioak baino eskubideak, eta nik uste dut hori denok eskatu beharko genukela, ez? Osea, beste eremu orokor batera pasatzen baldin bagara, ikusten dugu hori, ez? Alde batetik nola eta hemendik gutxira berriz ere Euskal Herrian, Nafarroan izan ditugu berriz ere jubilatuen manifestazioak eta mobilizazioak hain zuzen ere, jubilatzeko adin duin bat, eta batez ere pentsio duinak aldarrikatzeko. Orduan, ikusten dugu horre kapitalaren eta sektore batzuen interesak daudela, adibidez, pentsio pribatuak sortzeko edo egiteko bankuetan, luzatzeko hain zuzen ere enpresa horiek zerga gutxiago ordaintzeko, eta berazteko ikusten ari gara pobrezia nola zabaltzen ari den, eta bestetik nola ari den konzentratzen aberastasuna sektore edo pertsona jakin batzuengan, ez? Orduan ikuste dut banaketaren arazo bat dagoela. Orduan, egia baldin bada, datorrena dela iraultza industria 4.0 hori, ez? Robotizazio masiboa, gauzen interneta eta ez dakizen bat gauza gehiago ikusiko dugu, ez? Hori izan behar dela denok lan gutxiago egiteko,
baina aldi berean aberastasun hori, edo sortuko den aberastasun hori, edo sortzen ari den dena hobeki banatzeko. Eta ez kontzentratzeko batzuengan, eta gainera esateko gehiago lan egin behar duzue, gutxiago kobratu, eta gainera jubilatu geroago. Hori ez da bat ere oso bidegabea da batez ere langileentzat. Orduan, privilegioa ez, nik uste dut eskubidea dela, eta eskubide egin behar duguna da denok lan egin eskubide hori orokortzeko. Eta ez esteko gobernuetatik eta nazioarteko erakunde horietatik behin eta berriz botatzen diguten mezu horiek, ez. Lehen aipatu duzu ez, matrikulazioak jaisten badira eta jubilazioa adina atzeratu, gazteentzat zailagoa izango dela lanean hastea ez, eta dena den artikulu horretan, bidali duzuen artikuluan ere hitz egiten da pixkat gaur egungo egoeraz ez, adibidez irakasle asko dabiltzala ordezkapenekin eta alde batetik bestera ordu gutxi eta... Claro, datorrena da prekarizazioa. Orduan, lanpostu horiek ez dira inoiz egonkortzen. Orain badugu beste kontu bat, ezaguna da, ez? Europan bada zuzentarau bat 1989an onartu zena, eta Estatu Espainiarrak ez du bete 21 urtetan gutxienez. Gero horrekin batera etorri zen epai bat, Europar Batasuneko Justizia Auzitegiak eman zuena, eta horretan esaten du, Estatu Espainiarreko administrazio publikoetan sekulako demasia egiten gertatu dela aldi baterako kontratazioekin, ez? Jende hori finko egin behar dela. Horretarako, nahita nahizkoa da Estatu Espainiarrean indarrean dagoen legedia eta araudi guztiak aldatzea. Eta hori posible litzateke, adibidez, Europako zenbait edo hainbat herritan edo estatutan hola egiten da, ordezkapenak egiten dituztenak langile finkoak dira. Bai, zergatik ez? Eta orduan, prest daude ordezkapenak egiteko. Momentu jakin batean ordezkapenik ez baldin badago gelitzen dira ikastetxe batean laguntzen edo beste proiektu batzuk garatzen, eta gero ordezkapenaren beharra sortzen bali bada, berehala joaten dira, eta orduan beharra sortu eta handik ordu betera hor daude ja irakasle horiek. Zergatik ibili behar dira beti esperoan aber kontratu bat sortzen zaidan, ez zaidan sortzen, hori Hezkuntza Departamentuaren esku legoke, hain zuzen ere irakasle horiek ikasturte osorako kontratatzea, igual irakasle guztiekin eta ordezkapen guztiekin hori egitea zinezkoa da, bai? Baina zergatik ez. Hori adibidez muga pasatu eta Estatu Frantseseko irakaskuntza publikoan ez denekin, baina batzuk hain zuzen ere, batzuk ja funtzionarioak dira, eta funtzionario horiek egiten duten lana da ordezkapenak egitea. Hori posible litzateke Danimarkara edo Norvegiara joan gabe. Orduan badaude nahikotxo arazo, baina berez konponbidea ere erresa dute. Konponbideak dira, bai, hor diru gehiago inbertitu behar da. Pentsatu behar dugu UNESCOk Nazio Batuen kulturarako eta hezkuntzarako erakundeak esaten duela gutxienez administrazio bakoitzak gastatu beharko lukeena dela produktu barne gordinaren 6%. Bai, Nafarroan oso urruti, Nafarroa garaian behinipin oso urruti gaude, ez? Nafarroan Estatu Frantseseko baldintzetan hurbilago daude 100 horretatik, baina Nafarroa garaian oso urruti. Errumaniaren mailan, parean gaude. Jakingo zenuke, zain den 100koa, ala hori gehiagi da? 100koa da, bai, begira, oso une honetan da 3,6, bai? Baina, ja UPNek murrizketa horiek sartu zituenean, 3,2an egon ginen. Bai, manso, eta pentsatu behar dugu, orain dugun gobernuanek bere hitzarmen programatikoan esan zuela, legealdiaren bukaeran 5%ra iritsi behar genuela. Lomloen berdin esaten dute. Eta Unidas Podemosek eta PSOEk estatuko gobernuan sinatu zuten akordio horretan, berdin esaten dute 5%ra iritsi behar dela. Hortaz, Nafarroan urruti gaude horretatik. Maiz ateratzen da
ikasle bakoitzeko gastatzen dena, edo inbertitzen dena, bai? Eta hori konparatzen da, pues, Andaluziarekin, Extremadurarekin, eta bar. Claro, zer gertatzen da, Nafarroa Garaia erkidego autonomo aberatsagoa dela, ez? Barne produktu gordina per capita dena altuago ateratzen dela eta kopuru horiek altuagoak, baina alde horretatik erkidego honek egiten duen ahalegina irakaskuntzan Extremadurakoa, Andaluziakoa edo Gaztela-Mantxakoa baino baxuagoa da, eta esan duguna Errumaniaren pare dagoela. Hor ikusten da benetan, ez diskursoetan baizik eta aurrekontuetan, benetan gobernu horiek edo politikari horiek buruan ze ideologia duten. Orduan zuek sindikatutik ere baduzue nahikoa lan, ez? Bai, nahiko hori dena aldarrikatuta. Badugu txosten bat eta esaten dugu 6% eskola publikoan eta irudikatu zer izan zitekeen hori. Adibidez, ratioak jaisteko, irakasle gehiago kontratatzeko, instalazioak adibidez, orain klima aldaketarekin eta bar, eta gainera Europan badira beste zuzentarau batzuk zera eraikin guztiak autonomoak izateko, eguzki plakak eta bar, eta edo iristeko, edo euria gordetzeko, uraren tratamendua beste modu batez egiteko. Eta ez bakarrik energia konsumoak edo uraren tratamendua hobeagoa izateko, hori oso garrantzitsua da eraikin publiko guztietan, baizik eta ikasleek ikusteko benetan nola egin behar diren gauzak, birziklatzeko eta bar. Gauza asko egiten dira, baina askoz ere gehiago egin zitezkeen. Aldiz, energiarekin eta bar ikusten duguna da, orain proiektu erraldoiak sortuko direla, gainera gehienak orain mendialdean, ez? Parke eolieko handiak eta bar, eta hau da, eskoletan proiektu txikiak eta auzoetan eta herrietan eta hor non daude, horiek ez dira interesgarriak multinazional edo enpresa handi horientzat, ez? Eta besteak bai. Hor ikusten da, ez? Benetan gobernuen interesak zein diren. Denaren, justo konkretuki agian momentu hau ez, hezkuntzan inbertsioak egiteko pixkat zailagoa izango da, ez? Pandemiak utzi duen egoerarekin, badaude beste sektore asko ere diru laguntzak behar dituztenak eta... Bai, baina hor dago, hor problemarik handiena zein da, adibidez, Nafarroa Garaian dugun egitura fiskala, ez? Hor, behin eta berriz, adibidez, Parlamento Sozialetik gu ez gara inondik inora erakunde bakarra, hori salatu duena, ez? Ikusten balin badugu, Estatu Espainiarean oroar eta Nafarroa Garaian berdin, 7-8 puntu gutxiago txikiagoa da hemen dagoen presio fiskala. Eta gainera presio fiskala oso gogorra da gutxi dutenekin eta oso arina da asko dutenekin. Ez? Orduan, hori da dugun problema. Orduan, gehiago eta modu justuagoan bilduko balitz, orduan dirua izanen zen zera guztikarako. Gero ikusi behar dugu gainera orain Europatik etorriko den dirutza. Dirutza hori nola banatuko den. Proiektu txikietan, enpresa txikietan, zerbitzu publikoetan eta bar inbertituko da. Gero beste kontu bat, eta da batzutan ematen du proiektu erraldoi batean hor langile batzuk daude eta hor aritzen dira, eta ematen du gero horrekin mugitzen direla gainoko sektoreak, ez? Bai. Orain ostalaritza eta oso gaizki dago, denok ezagutzen dugun egoerarengatik, baina pentsatu behar dugu zerbitzu publikoetan eta orain irakaskuntzari buruz ari garela jende gehiago kontratatzen baldin bada, horrek ere oso efektu positiboa duela inguruko ekonomia guztian. Zergatik izan behar da abiadura handiko tren bat edo parke eoliko erraldoi bat eta ez proiektu txiki bat eta edo jendea kontratatzea sektore publikoetan. Batzutan ematen du
hemen kontratatu gehiegi daudela administrazio publikoetan. Hori konparatzen baldin badugu Suediarekin ikusiko genuke, edo Finlandiarekin, edo Norvegiarekin ikusiko genuke, hor kontratazio publikoa askoz ere handiagoa dela. Eta denok pentsatzen dugu, bueno, herrialde horiek oso lehiakorrak dira eta oso ongi daude alde horretatik. Bueno, ikusi beharko genuke zer gertatzen den, eta edo IBEX 35 horretan gertatzen diren gauzekin, ez? Hau da, estatuko araudia nola moldatzen den enpresa horien interesetarako. Bueno, edo aldentzen ari gara pixka bat irakaskuntzatik, baina dena oso lotua dago. Nik uste dut, oro har, mass media masibo horiek eta saltzen digute gauza bat, eta da, diru gehiegi gastatzen dela zerbitzu publikoetan, eta hori ez da egia. Esan behar duguna da, Europako bataz bestearekin konparatuta gutxiegi gastatzen dela, eta lehen esan dugu, UNESCOk berak esaten du, barne produktu gordinaren 6% gutxienez gastatu du, inbertitu behar da irakaskuntzan. Nafarroan gaude 3,6% horretan. Gobernuak berak badu edo helburutzat jarri zuen 5% iristea. Horra iristeko tartea handia, oso handia dugu oraindik. Auskaloa iritsiko garen, desde luego martxa honetan, iristea ezinezkoa da legealdi honetan. Baina hori behin eta berriz eskatuko dugu, eta gainera esanen dugu, bideragarria dela eta ezinbestekoa dela. Orduan, etorkizuna nola ikusten duzu? Etorkizuna, bueno, zaila da, gauden egoeran mobilizatzea eta kalera ateratzea oso zaila da, beti ez, distantziarekin, jendea haserre, suminduta, lanez gainezka dago, ez? Baina nik uste dut ezinbestekoa dela. Bestenaz, oso egoera arriskutsu baten aurrean egon gaitezke, ez? Lehen aipatu dugu, jubilazioa luzatu, matrikulazioaren jaitsiera, baina gero nik uste dut oso posible dela Estatu Espainiar osoan ajuste gogorra egitea. Hau da, badugu lehengo esperientzia, 2010an administrazio guztietan gertatu zena, soldata jaitsi ziguten, gero soldata izoztu, erosmen ahalmen izugarria galdu dugu, ez bakarrik irakaskuntzan langile publiko guztiak, eta oro har sekulako murrizketak gertatu dira sektore guztietan. Eta auskalo, esanen digute beste remediorik ez dutela, baina horren aurrean nik uste dute demostratu dugula, ez? Mobilizazioak gutxienez politika batzuk gelditzeko edo arintzeko baliogarria izan daitekela. Orduan hori importantea da, ez? Mobilizatzea. Orduan mezu hori azpimarratuko zenuke, hori izango zen. Bai, lehendabizi da kontzientzia izatea arazoekin jabetzea, kasu honetan jubilazioarekin, horrekin hasi garelako, ez? Eta gainera ikustea arazo horrek ez dituela ondorioak bakarrik kolektibo jakin batean, baizik eta kolektibo guztietan. Adibidez, zahar egoitzetan langileak mobilizatzen baldin badira, nik pentsa dezaket, bueno, ni ez naiz horren zaharra, eta igual etxean ez dugu inor egoera horretan, eta bueno, baina, seguro egunen batean edo bestean, edo konkatenazio batean, seguru horrek besten baldintzak prekarizatzen baldin badira, seguro horrek nirean ere azkenean eragina izanen duela. Zerbitzu horren erabiltzaile gisa edo langile gisa. Orduan, dena konektatua dago eta problema guztiak eta borroka guztiak denak dira gure interesekoak. Ez dakit zerbait gehiago aipatu nahi duzun zerbait gelditu den esan gabe, nik uste dut oso ongi azaldu duzula guztia. Eta oso hartu gelditu. Gutxi gora era, baten batek adibidez jubilazioekin eta interesa edo problemaren bat edo kezka bali badu, gurekin harremanetan jartzea eta informazio guztia emanen genioke.
Mila esker, Raul, gurekin hitz egiteagatik. Plazer bat izan da zuekin egotea. Ea hurrengoan platoan izan daiteken. Hori da, bai, hobeki. Bueno, eskerrik asko orduan. Venga. Hurrengoan. Bai. Egonen gara beste batean. Bale, venga. Ongi segi. Agur. Orain, Isa Iribarren dugu hemen gurekin platoan, bera azeta ekimeneko kidea da. Kaixo, Isa? Kaixo. Zer moduz? Ongi, urduri zen bat. Bueno, baina pozik ere, ez? Pozik, oso pozik, bai. Oso pozik, benetan egin dugun lana, ondorioak izaten ari da, eta oso pozik. Zuek arazo bat izan duzu ez, auzoan ez zegoelako pediatrarik. Bai, bueno, arazoak hasi ziren, ja, irailean, gogorat pandemiaren ondorio bat izan da, nola konsulta gehienak telematika ziren, 160, eta ja auzoko jende horri unden, urduri izan mar, hori ezen modu, gero osasunetxean telefono atenditzeko ere zailtasunak, orduan, momentu hortan deitu ziguten azetako ekimenari deitu ziguten Nafarrako osasunaldeko plataformatik, auzo eta Iruña herriko herriei, azaltzeko, hori, gertatzen ari dela zentro gehienetan, rekurso falta handia. Orduan, egon ginen urrian eta azaroan elkartzen, osasunetxeko aurrean, asteazkenero, 10 minuto, ordu laurden bat, eskatzen osasun bideari, rekurso gehiago eman zentroari, personal gehiago, eta bar. Eta, hori egin genuen bilabete horietan, eta gero, gabonetan garaietan, enteratzen ginen, ez zirela pediatrarik auzoan, orduan hori ja izan zen oso fuerte ez. Orduan joan ginen oso harreman onak ditugu hango osasunzentroko zuzendariarekin, gizarte langilearekin, eta egon ginen berarekin zer gertatzen zen, eta ziren oso kezkatuta eskatzen ari ziren pediatrak zuten, orduan hango zentroko erizainek jasotzen zituzten haurrak, eta beraiek baloratzen ziren behar zuten pediatrarik ala ez. Eta bidaltzen zuten San Martin zentrora, eguerdiko 3:00 aurrera, Larrieldetara. Orduan, hori ezen modu. Orduan, azeta ekimenetik planteatu, ja, junden talde txiki bat honekin sartuta, eta planteatu genuen egitea instantzia bat, eskaera bat, pediatraren asuntoarekin, eta orain bertan dauden oztopo arkitektonikoekin. Zentro dago plaza de kompainia, hor, du sarrera. Baina, geisten da Kalereria kaleraino, eta han dago sarrera bat, baina dago itxita baia batekin. Orduan, ara joan alizateko, igo behar ditugu Kalereria kaletik eskalera guztiak plaza de kompainiara heltzeko, edo Kuria kaleko aldapa. Eta ez da modu, hainbeste jende, berdin da zigietak, hainbeste adineko jendea, ez da modu. Eta hori ja, hitz egin da genuen osasun zuzendariarekin, eta bera oso pozik zegoen urrian obrak hasiko zirela. Eta oso ongi ja. Pandemiaren asuntoarekin PCR-ek egin behar zituen. Orduan, ez elkartzeko PCR-eko paziente beste dolentziarekin joaten ziren jendea, obrak izango ziren beti, eta momentu honetan PCR egiteko, baina gero ja, geratuko zen sarrera hori eta arkitektoniko oztopoak desagertuko ziren. Baina obrak ez ziren heldu. Orduan, beste galera bat izan dugu, nola ez dira egin obra horiek, ez dugu sarrera hori gehi sala de usos múltiples. Porque, claro,
egin duten hori COVID proba eta beste dolentziaren ez elkartzeko, sala de usos múltiples erabiltzen ari da horretarako. Beste sarrera, plaza de kompainia bertan dauka sarrera txiki bat, eta handi sartzen dira. Orduan geratu gara, sarrerari gabe, salas de usos múltiples gabe, eta hor egiten ziren hainbeste gauza interesgarria auzoko osasunarentzako. Orduan, ikastaroak, erretxeari usteko laguntza, eta hainbeste gauzak, eta orain ezin da egin, orduan, klaro, galera gehiegi dira. Eta hori, behin agian egoera hobetzen delarik egingo dute, esan dizuete zerbait? Bueno, guk eskatu dugu orain estantzia horretan, azaldu dugu dena eta erantzunaren zain gaude. Hori, eta bueno, hau ja, bueno, pues a ber, erakutsiko dizut, ze nator, hau itxastetik kaleko hormetan. Zorionak ematen, auzoari egindako lanagatik, ze benetan, jende asko etorri zen guren gana, jarri genituen mailak, eta hemen, zorionak ematen dugu auzoa, pues ja lortu dugulako pediatra. Orduan, hori, azpimarratu nahiko nuke hori, auzoko jendeari gabe ez genukela lortuko zurazki. Orduan, hori argi eta garbi. Orduan lortu duzu ez, behintzat? Bai. Eta orain jarrituko dugu, lehen esan oztopo arkitektonikoen aldetik. Hori, eta orain ja, hasi dira ere, Nafarroako osasunaldeko plataformatik, ja, konbokatoriaren bat, ja, egin duten diagnostiko bat Nafarroako osasun zentro guztietan, eta dirudi ez dela oso baikorra, orduan gero sartu, rekurso gehiago sartu behar dira, eta agian berriz hasiko dira mobilizazioa, baina hori oraindik ezakigu. Bueno, baina epe motzean ez, jaso dituzue sinadura pila bat? Bai. Oso arazo sentitua zen nuen, oso benetan. Orduan babestuak ez, sentitu zarete nolabait? Babestuak sentitu zaretela? Bai, hori da. Eta orduan orain jarraituko duzue, ere mobilizatzen? Bai, orain ja gehiago, gaude eta gaude horretan, orduan indar gehiago bazetako osasunaldeko taldean, ja, elkartu gara hasieran ginen, baina pertsona gehiago, eta jarraituko dugu horren gainean, ze oso garrantzitsua da auzoko osasuna, eta ere oso garrantzitsua dira osasun etxeak, azken finean, beraiek dira guretzako gehien babesten gaituena. Orduan, behar dugu osasunetxe potente izatea eta hori. Egoera honek ez gehiago erakutsiko zuen? Hombre, gabeziak askoz gehiago nabarituko dira. Osasunetxeko gabeziak. Horregatik, indartu behar dira. Orduan, esan dezakezu ez, agian oztopo batek indartsuago egin zaituztera. A ber. Ikusiko da. Bai. Eta orduan, orain, hemendik aurrera, adibidez, mobilizazio berriak planteatzen badituzue edo? Bueno, principios, este jaia izango du. Bueno, ospatzeko ez pediatra. Hurrengoan, hasiko da gara arkitektoniko oztopoen aurkako kanpaina. A ber, erantzuten dute osasun bidetik. Eta, bueno, informazioa, zuei buruzko informazioa edo egiten dituzuen gauzen informazioa, non kontsultatu daiteke? Bai, pues aldezarra.eus da gure web pagina, eta agertzen dira kontakto guztiak, eta animatzen bada edo nor taldetxoan sartzea, gero eta gehiago indar gehiago izango dugu, oso ongi etorria izango da, baina, edo zein gauzarako, zan nahi dukezka bat konpartitzeko edo zein gauzarako hor gaude. Aldezarra.eus, hori da gure web pagina. Gainera, agian ez, beste auzoetan ere egoera komplikatuak baldin badaude, eredu honek nolabait ere agian indarra emango die haiek ere mobilizatzeko. Hori, justo komunikabideetan agertu zen
gure instantziarena eta hori, ja, hasi nuen entzuten irratian, nola Erreberan edo ez dakit, non hiru herri ziren ere, pediatrari gabe, orduan alilo de, pues venga, bere guztion artean, usten dute diru, ematen dute diru gehiago eta kentzen dute beste toki batzuetatik. Soberan dagoen lekutik. Ezakit, ja, bukatzeko ezakit zerbait gelditu izan zaigun ez duguna esan edo zerbait azpimarratu nahiko zenuken, ez? Ez, nik uste dut azpimarratu dudana da, hori, auzori gabe ez genuke lortuko ezer, orduan animatze jendea parte hartzea, hori, auzoan sortzen diren iniziatiba guztietan, beti azken finean lortuko dugun modu horretaz amesten dugun auzoa. Jendearen parte hartzearekin, ez? Denek batera errixago beti. Hori da. Mila esker, isa ona etortzeagatik. Bale. Eta zorionak lortu izanagatik, ea hurrengoak ere. Mila esker, mila esker. Jarrai dezagun aste hontako agenda errepasatzen. Bihar, bertso saioa izanen da Nafarroako Antzerki Eskolan arratsaldeko 6etan. Sarrera librea izango da, baina gonbidapena lehenagotik eskuratu beharko da. Gainera, bihar ere, haurrentzako Kiki, Koko eta Moko paiazoen naturagara ikuskizuna eskainiko dute Uharteko kulturetxean. Sarrerak 3 eurotan eros daitezke eta emanaldia arratsaldeko 4:00 izanen da. Bihar ere, baina arratsaldeko 6etan eta Artikako liburutegi publikoan Bentura Ruiz ipuin kontalaria izanen da. Jarduera hau doakoa izango da, baina aurretik gonbidapena eskatu beharko da. Ostiralarekin jarraituz, arratsaldeko 7:30 Iturramako Zibiboxean eta Garaikide 2021 jaialdiaren barne Idoia Hernandez Atxeren Panpin Hautsien dantza kontzertua egongo da. Bestalde, larunbatean Nogenen kontzertua egongo da Gaiarren. 2 pase eskainiko dituzte, bata 5etan eta 7:30 bestea. Gainera, larunbatean ere, Garaikide 2021ko programazioaren barne, arratsaldeko 6etan, familientzako kaskarot antzerkia egonen da Iturramako Zibiboxean. Antzerkiaz gozatu ahal izateko aldez aurretik izena ematea beharrezkoa izango da. Igandera pasaz, arratsaldeko 6etan alde batetik haurrentzako zinema egonen da Artikako kulturetxean Maia Erlea filmearekin. Sarrera musutruk izanen da, baina gonbidapena aldez aurretik eskatu beharko da. Eta bestetik, igandean ere eta arratsaldeko 6etan, baina Zizur Nagusiko kulturetxean, Pokemon Pikachu detektibea pelikula ikusteko aukera izanen da 3 euroko sarrera ordainduta. Gaurkoz hau izan da guztia. Mila esker hori egoteagatik eta bihar arte.